Kaixo, bideo honek ditzkonpedu irakasleen gaitasun digitalerako esparru europarraren bosgarren arloari buruzko azalpen labur bat jasotzen du. Bosgarren arloak ikasleen ahalduntzea du helburu. Hau da, teknologia digitalak erabiltzea, inklusioa, pertsonalizazioa eta ikasleen partaidetza aktiboa areagotzeko. Zeharkako arloa da eta printzipio batzuk ditu, bigarren, hirugarren eta laugarren, arloentzat osagarri eta gidari direnak. Hiru gaitasun bereizten dira. Lehenengo gaitasuna, irisgarritasuna eta inklusioa. Ikasle guztiek ikasteko baliabideak eta jarduerak eskura ditzaketela bermatzea. Adibidez, gaur egun ikasle guztiek telefono mugikorra dutela kontuan hartuta, aipaturiko baliabideak eta jarduerak gailu hauen bidez helaraziz. Bigarren gaitasuna, desberdintzea eta pertsonalizatzea. Tresna digitalak erabiltzea ikasleen ikaskuntza premiei erantzuteko. Adibidez, entzumen urritasuna duten ikasleen kasuan, helarazten zaizkien bideoei azpitituluak erantziz. Edota, ikusmen urritasuna duten ikaslei podcastak grabatuz. Hirugarren gaitasuna, ikasleen partaidetza aktiboa. Tresna digitalak erabiltzea ikasleen partaidetza aktiboa eta sormenezkoa sustatzeko. Adibidez, gamifikazioa edo Flipped Classroom bezalako metodologiak erabiliz. Hasieran aipatu bezala, bosgarren arloari buruzko azalpen labur bat izan da hau. Gainontzeko arloi buruzko azalpenak beste bideo batzuetan dituzue eskuragarri.